Urtarrilera arte egongo da ikusgai San Telmo Museoak Federico Fellini gidoilari eta zine zuzendari italiarraren bizitza, lana eta mitoa azaltzen dituen erakusketa. Justu fetxa hauetan, naizalako zinemaldiakin, zehozein elkarlanin, eta hortik aparte publiko hori zinemaldire zatorren ona erakartzezuna, eta baite presentzio bat eukitzeko ere ez, gu zinemaldi zen. Ordu nola kaixakin betitik egon gehan, lankidetza baten, hor Zurriolan jartzezan karpan, eta beste erakusketa batzuk egintzin lehenu hemen, San Telmon, jakin genunin Fellini hau behak aizila produzitzen eta nolabait itineratzen, akordio batea jau ginen eta ona ekarri da justu, irailetik eta azkenin luzetu ingo, urtarrilin hasiera arte eukiko dugu. Federico Fellini ilusioen zirkua delako erakusketak 20. mendeak eman duen zine zuzendari berezi eta entzutetsuenaren mitoaren sorkuntza du ardatz. Mito hori aztertzen eta ulertzen saiatzen delarik, askotariko ikonografiaren bitartez. Erakusketak hainbat euskarretan jasotzen du haren ibilbidea. Felliniren unibertsora garamatzaten 400 irudi baino gehiago dago erakusketan, tartean argazkiak, marrazkiak, karikaturak edota filmak. Helburue gure aldetik hori elkarkidetza o lankidetza hori mantentzi, baina erakusketa honen helburu da bat Fellini jendi erakusti kreatzaile bezala, oso garrantzitsu itzen da, eta batizpat oso mundu berezia sortu dulako beak ez, esan dezagun kontrakorrientea bezala jundala. Hori nahizan, gero nahizan lotu baite 20. mendin bakizu irudize, telebistaletik, grafikaletik, prensa, medizionak hartu inderra, hor oso ondo enkajatzeulako eta museone pixket baite nahi dulako izen azken mendeo gizarteko museo bat ez, da hor oso ondo enkajatzeziun. Erakusketa oinarritzen da Fellinik inspirazio iturri izan zituen, amestu zituen eta sortu zituen irudietan. Fellinik esatezun, lehenengo eitezuna zen irudidanak ikusi ez, eta bere inguru aztertzezun. Eta gero beak oso argi zaukena zen, ze inder hartzezun irudi batek erakuste malimazan zinin bitertez. Orduan, adibidez, beak alde batetik sortu zituen mituk maila batekuk, baina bestetik emaite etxeko mituk, osateana Felliniano abizenare jada zehose, igual ez da mitu, baina zehose popularra eta hor da ona, ez da nahon irudi kapenin. Orduan, adibidez, anikta bezala, esan daiun mituk estinak, baino amarkordeko estankera titia hundi hori bezala, beak ilesuna zen, aztertu, ikusi, adibidez, anikta berri aktriz ezan, nise izen zan, Suedian, eta Erroman, etorri zen hilabete batzu lehenu, eta okurriziko bainatzi Fontana de Trebin. Hori dana, azaldu zen orduko prensan, Fellinik ikusizun, da esan zuen, hau berri zengoet. Berri zeintzun, hori zinea pasauzun, eta, hain zeizen zen bume, hortik genia mito bat sortu zela. Eta, klaro, mito hori genia, kasu hontaz zauzken, esan daio berezitasun batzuk emakume bezala, ez, jainkosa bezala. Gero, klaro, hain popularra izen zen, jendeik irudi hori urti pasa, ja mito tratamentu ikustea, entrevista, pelikulit jeun 1980 ingurun, bere filmografia pixkerre pasatzeu, eta berriz azaltzean itak bere zenin aurrin, eta ja mito bat bihurtutez. Pixket hori da, zehose aztertu, hartu, eta danon bururez hartu eta hor jarri. Zinemagintzan hasi aurretik Fellini karikaturista gisa aritu zen zenbait egunkari ospetsutan. Maisutasunez eta trazu gutxi batzuekin islatzen zuen eta izaki bitxiz betetako mundu bat sortu zuen. Unibertso hura ospetsu egin zen eta unibertso Fellini ardeitu zitzaion. Eta zein dira Felliniren filmetan agertzen diren pertsonaia bitxiak? Fellinik munduaz duen ikuspegia islatzen dute. Talde osoak Felliniren pertsonaien familia berezia osatzen du, Fellini zirkua. Hasieran daude, beak karikaturiste bezala izan, orduan karikatura batzuk badaude, jeina originalak, eta gero dago asko eta asko argazkixe, bere argazkixek beha ikustea rodajetan,
baten adibidez oso politxe da lo azaltzea, eta, bueno, zehose desberdin transmititzeu. Gero hortik aparte daude, bai posterra, pelikula hauedananak, gero daude garai hortako aldizkaixek, bai azaltzina, bere pelikuletako itxurrioxe nun oinarritzezan, eta bere aktrizek, eta gero nola azaltzezin. Eta gero dago pilo bat ikusentzunezko ez, badila behai buruzko entrevistek, eta baite bere pelikuletako basatitxo batzuk. Eta gero beste gauza da baite, eta irudisekin oso importanti dena eta Fellinikin da ametsa mundue. Beha nolabait bizi oson baite ametsak aztertze zitun, 10 urtetik aurrera baixe hiltzen arte, psikoanalizi zeitezun, orduan bere psikoanalistik esan zizun nolabait ametsa hoxe jaso bertzitula eta inbertzitula amarraztu ez, eta gero esplikaut auta hori. Orduan, 10 urte pasatu zituen ametsen liburun, eta zirriborrok ez zituen egin oso ondo lantze zituen dauta hori. Orduan, liburu originala dago han Fellini fundazioen Riminin, baina hemen do faksimil bat eta beste marrazki batzuk. Eta hori bere pelikuletan ametsak nola erakutsi, eragin handiz dauka ez, horrati baite kaotikuk. Fellinin zini, ni ez naiz esperti, baina asko gustatzezat, eta dala hori irudi batzuk hartzie. Dolce Vitan hasieran adibidez azaltza baite Kristo bat helikoptero baten dijuna. Hori benetan, Milango auzo batetiken emantzan, o Erroma beste auzo batean, emantzan baite Kristo bat. Hori jaso zan prensan eta hortik eintzun. Eta gero da, Fellini beti garrantzi izugarri ematen zola irudisei bere pelikuletan. Adibidez, igual ez daukezu argumentu lineal bat, igual ez dauzkezu dialogoan horazkoik, baina irudi batzuk oso ondo inde, eta aktoriketare azken baten dila irudi baten transmisizio ez, batzutan ez italianos da ez ingles ez zakixen aktori sartze zitun, grabatze zitun, hitzeite zen, igual esaten zuen bazen batu batetik eta bostea. Eta gero dialogu ero sartze zituen, baina zan irudi horren potentziatik, ez? Stiamo sbagliando tutto. Oinarritze zalako batiz bat beste irudi batzutan irudi berri batzuk kreatzeko, ez? Gero, nik uste hortik aparte bea garauzala irudisekin batea, ez? Igual hasieran kontu da betena esan nahi zut, irudise bai prensan azaltzen irudise, prensatik aparte telebistan esango nuke. Eta gero ikustelako eta publizitate mundue baite telebistan jarrite ez, irudisek. Eta gero harreman hori nolabait azaltzealako bere pelikuledanetan, ze beti dago erakusten publizitatea hori bai Ginjari Freden bentautitu anuntzio publizitexu bere pelikuletako, baina gero baite daukelako oso kritika latza mende hortan irudise nola erabiltze deun eta nola sortu dan hortiken botere bat ez. Paparatzisen retrato bat nola iteun oso gorra da bidez zean Dolce Vitan, ze personaje bat etia bi ume hiltzeitu eta beha suizida huetia eta bere emaztik ez dakiz zer, orduan paparatzian ajuteile hori rodatzea eta hori ikuste ez gaur egunein daukau mundu kutre haude, orduan pixketa hortan ez dakit nola esan gaina biziones oso amarra da. Eta gero esan dizu, niretza dalako sortzaile bat irudi batzuna danun burun sartu dituna, ez, azken baten. Hau induen komisario segidula pixket Fellini bea zauken lan aiteko erie.
Zan izut, elemento desente hartu ditu eta danai buruz pixket hitzein du, baino nahaztuz, ez? Orduan, berez bai sailkatzeala erakusketi lau arlotan esangoen duk, ez? Pixketaztea Fellini gazti danin, eta bere karikature mundu horrekin, Erromako lehenengo urtik, nolaztean kultura popular horrekin, ez? Paparazzi izena nundi datorren, badator periodiste batek, argazkilai batek itezulako zean, ez? Dolce Vitan, papel hortatik. Gero pixke Fellini lana nola itezun esplikatzea, eta nola kastinek itezitun, musikik ez eragin dauken, inorrotak. Gero beste arlo baten sartzie bere emakumik eta mundorrez erain dauken, ze azken baten kasi pelikule danetan dago asunto hori ez erabatea bestea, behantza balde batetik ez dakiz zan emakume jainkosa hori, bestetik zauen eguneroko ama hori, bestetik zauen prostituta mundu hori asko lan duzun, ez, da azken baten emakumeen hiri hortan, eta bukaeran dago beste referente bat oso importanti dena bere izaran esango nuke eta filmografia hortan da biografi asmaketa bat, ez? Eta ordo beste putpurri bat eta saltzea marka ordetik, hori emakumeen hiri horta, nola beak askotan nahaztetun bere datu biografiko batzu, baina beste batzuk inbentatzetunekin, ez? Osea, pixka bat, badao argumentu bat esateko, ez? Baina oso nahaztute, nahiko era Fellinianon. Asko die fundazio pribauek, bai Erroman daun, ez dakidan fototekan bat, hor desente dago. Gero partikularrake bai, eta gero ja daude bi instituzio dila bisek Felliniri buruzkuk, bada Suizako Zion herrixen daun Fundazion Fellini, eta beste bat bere irixen riminin daun, baita Fundazion Federico Fellini, eta hortiken zein die, batizpat horko bildumetako die. Erakusketarekin lotuta, bestelako jarduerak ere antolatu ditu San Telmo Museoak. Urriaren 6an, Extras Fellini delako zuzendariari buruzko dokumentala eskainiko dute. Eta azaroaren 10ean, Nino Rota, Felliniren filmetako musika konposatzailearen jaiotzaren mendeurrenean Jose Maria Latorrek hitzaldia eskainiko du.